non sartu ote dira besteak? Akaso, abisatu gabe joan dira? Ez da posible. Ez da trampa bat izango. Bai, zepoa jarri didate. Ziur uste zuten joango nintzela oera. Ikusiko dugu nork egingo duen azkena irri. Ez dago trampa jarri dizuna bera rapatzea, bezalakorik eguna ongi hasteko. Egunon, Asto. Zer moduz egin duzulo? Asto! Hasi gara. Garabiari deitu behar diguzu ohetik altxatzeko? Asto? Asto! Aiene, aiama! Baina no sartu dau. Leiotik ies egin du? Ezinezkoa da. Armairuan gorde da. Zer da iskamila hau? Asto falta da? Asto falta dela? Inguru harakatu duzu? Bai, armairuan ez dago. Leiotik ez du ies egin. Eneko, zuk uste duzu, komun zulolotik joan dela. Asto ezagututa. Non dago? Satori galdetu diozu? Zezator! Non sartu da Asto? Baita zuri ere, Nerea. Ez daude txantxitarako asto desagertu da. Asto desagertu? Bai, begira, nola utzi duen bere ohea. Ze arraroa. Nirekin naizenean loseko zegoen. Asto, non sartu zara? Trampa jarri didazue, eta nik harrapatu zaituztet zepoan. Guk ez dizugu inolako trampari jarri. Nola ezetz? Esnatu naizenean, inorretzegoenez, uste nuen... Asto!